Olaia Elorriaga Urrutia naiz. Ber Lopelderena nauzue. Eta ni izango naz Leidei podcasteko aurkezletako bat. Venga, ba. Orain apurtxu bet ni ezagutzeko Aukerea. Ba, ez dakit motibatu egiten nauen kontua delako. Familiaz datorkit apurtxu bet surfaren kultura eta pasioa. Denbora libreaz gozatzeko aukerea ematen didalako ere bai. Nire amak egiten du surfa, nire aitak egiten du, nire aizpak. Egunerokotasunetik aldentzeko balio zaidalako. Nire kirolik gustokoena bihurtu da eta ezin az bera barik bizi. Askotan lasaitasuna. Askatasuna ematen dit. Asteburuetan beti surfera egiten dut. Naturaz gozatzeko aukera, burua despejatzeko aukera. Beste kirol batek eman ez didan hori, ez? Gehien gorrotatzen dudana da errespetu falta. Olatu onak daudenean lehia handia dago. Gero eta olatu gehiago nahi ditugu eta aizu, uretan jende gehiago ibiltzen da eta gainontzeko ere, utzi behar diegu disfrutatzen. Azkenean banakako kirola da eta batzutan ez dakit une gogorrak bizi izan ditugu uretan. Bakioko hondartzan sartu naiz, bi lokalen artean gatazka batean apurtxu bet gauzak lasaitzeko. Etxetik kanpo zoazenean, kontuan hartu behar dituzu zeintzuk diren bertakoak, zeintzuk ez, eta batez ere errespetua bertakoei, hori fundamentala. Asko izan dira, onenak beti dira lagunekin partekatzen ditudan. Adibidez, Maldibasera joan nintzen 12 emakumeekin. Momentu oso polita izan zen, lehenengo bainoa eman genuenean horra, 15 batera barkutik salto egin genuenean oso momentu polita da. Edo buruz ez dakit, baina seguruenik nire hondartza lokalean izan da, Larenan. Behin gogoratzen naiz Kanarietan, olatu bat harrapatu nuela eta ondoa jo nuen. Badakizue Kanarietan ondoa labaz eginda dagoela eta nahiko zorrotza da eta kolpe bat hartu nuen buruan eta ateratzerakoan beste olatu bat etorri zen. Ez egoen super handi, baina egia da ikaratu egin nintzela asko. Nire posibilitateetatik apurtxu bet kanpo egotearren, adibidez olatu oso handiak edo baldintza gogorrak egon direzen une batzuetan, uretan batzutan txarto pasaten dozu. Nire mutil lagunak sudurra apurtu zuen egunean. Nik apurtu nuen bere sudurra. Nire ola bere sudurraren kontra joan zen eta apurtu zitzaion sudurra. Azkenen ni ez naiz olatu handietan ibiltzen, ez naiz olatu handiko surflaria. Zure limiteak ez gainditu, edo prest baldin bazaude gainditzeko behintzat, kontuan izan ze motatako ondorioak ekar ditzaken horrek. Hauxe izan da guztia. Entzun Leidei podcast, gozatuko duzue. ETB eta Gazteako podcastareetan. Jango daka. Bai, oso ondo. Hobeto! Konpondo egintzen nion nola bai. Bai. Gaztea.